Ekainaren 28a ospakizunerako, memoriarako eta aldarrikapenerako eguna da. Beste urte batez, Barakaldotik, LGTBIQ+ kolektiboak egindako bidea aitortu nahi dugu. Gure gizartean dagoen aniztasuna ikusgarri egin nahi dugu, eta pertsona askoren eta mugimendu sozialen ahaleginari esker lortutako eskubideak defendatu. Baina egun honek hausnarketarako tarteare izan behar du. Izan ere, oraindik ere badira egiteko dauden lanak. LGTBIQ+ kolektiboaz multzo gisa hitz egiten badugu ere, errealitate guztiak ez dira baldintza berberen pean bizi. Existen identidades, corporalidades y orientaciones sexuales que continúan siendo menos visibles, menos comprendidas y más expuestas a la discriminación. Entre ellas se encuentran las personas trans e intersexuales, así como las mujeres lesbianas y las personas bisexuales, cuyas realidades siguen enfrentando mayores dificultades para ser reconocidas plenamente. Esta situación no solo se produce en la sociedad en general, sino que también persiste dentro de los propios espacios y comunidades donde debería existir una mayor inclusión y reconocimiento. Al mismo tiempo, es fundamental tener una mirada interseccional. La discriminación no actúa de una única manera ni afecta igual a todas las personas. Son muchas las aristas que nos atraviesan. La orientación sexual, la identidad o los cuerpos se cruzan muchas veces con otras situaciones de vulnerabilidad o discriminación social. El racismo, la pobreza, el sinhogarismo, las infancias, la discapacidad, la diversidad psíquica, otras formas de exclusión social. Horrek esan nahi du, ez dela gauza bera LGTBIQ+ pertsona izatea laguntza sare bat, egonkortasun ekonomikoa edo aitortza soziala izan da, edo prekarietatean, bakardadean edo diskriminazioan hitzen erdian bizitzea. Gurean ere bizi dira LGTBIQ+ pertsonak zaurgarritasun, desberdintasun edo ikusezintasun egoeretan. Besteak beste, egoera administratibo irregularrean dauden migratuak, kale egoeran bizi diren pertsonak, espazio heteronormatiboetan bizi diren adinekoak edo adistasun psikikoa duten gazte LGTBIQ+ak. Pertsona batzuen zailtasun handiagoak dituzte enplegua eskuratzeko, etxebizitza bat lortzeko edo osasun arreta jasotzeko. Beste askok ez dute espazio segururik aurkitzen, edo ezin dute beren identitatea lasaitasunez bizi espazio publikoan. Horregatik, harrotasunaz hitz egiten dugunean eskubideez ere ari gara. Eta pertsona guztientzako bizi baldintza duinez. Inork eskutatu beharrik izango ez duen gizartea eraikitzeaz ari gara. Inork bere burua justifikatu edo beldurrez bizi beharrik izango ez duen gizartea. Al mismo tiempo, es fundamental tener una mirada interseccional. La discriminación no actúa de una única manera ni afecta igual en todas las personas. Son muchas las aristas que nos atraviesan. Aniztasuna ez da mehatxu bat, ez da salbuespen bat ere. Gure gizartearen errealitatea da, eta denon ondarea. Gizarte irekiagoa, demokratikoagoa eta gizarteagoa eraikitzen laguntzen digu. Horregatik, da beharrezkoa, oraindik ere ekainaren 28an ahotsa altzatzea. Ospatzea ere erresistentzia egitea delako. LGTBIQ+ pertsona guztien errealitateak ikusgarri egiteak garrantzitsua izaten jarraitzen duelako. Eta oraindik ere badirelako bazterrean geratzen diren ahotsak, bizipenak eta beharrak. Desde el Ayuntamiento de Barakaldo reafirmamos nuestro compromiso con todas las personas LGTBIQ+, especialmente con aquellas que viven en situaciones de mayor vulnerabilidad. Y seguiremos trabajando para construir una sociedad más justa, inclusiva y diversa para todas ellas. Barakaldoko udaletik gure konpromisoa berretsi nahi dugu LGTBIQ+ pertsona guztiekin. Bereziki, zaurgarritasun handieneko egoeretan bizi direnekin. Lanean jarraituko dugu pertsona guztientzat bidezkoagoa, inklusiboagoa eta anitzagoa izango den gizartea eraikitzeko.